Kaixo, noizbait erabili alduzu zure ez den konputagailu bat? Publiko edo beste pertsona batena? Badakizu zer arrisku ekar dezakeen horrek? Ordenagailu batek memoria badaka, batez ere nabigatzaile bat. Zure etxean edo mugikorrean gertatu al zaizu noizbait web orri batera sartzea eta logatu berez izatea? Noski, nabigatzailea bere memorian badaukalako zuk momenturen batean bertan sartu zinela, eta pentsatzen du orain bere aurrean dagoen pertsona zu bakarrik izan bertzarela. Baina, zer gertatuko litzateke ez uneko pertsona ez zu ez bazina? Ez bakarrik zure datu pertsonalak izena, e-maila, telefono eta bar, baita zure identitatea sare sozialetan ere arriskuan egon litzake. Badakizu, pentsatzazu bi aldez zer egiten duzu zure ez den konputagailu batean. Hona hemen komendio batzuk. Normalean egingo dugun lehenengo gauza izango da saioa nonbaiten hastea. Hori egiterakoan nabigatzaileak eskatuko digu ea nahi dugun saioaren datuak gorde. Ezetz esatea gomendatzen da. Egin edo kontsultatu nahi zenuena bukatutakoan ez ahaztu sesioak ixtea. Batzuetan pixka bat ezkutatuta daude. Ez egin operazio arriskutsuak. TNI zenbakia sartu, bankuaren saldoa kontsultatu, erosketak egin. Ordenagailua utzi behar dugunean, pauso hauek jarraitzea gomendatzen da. Deskargaz karpeta ustea, zakarrontzia ustea, eta noski nabigatzaile bereko datuak ezabatzea. Aurreko pasu batzuk saltatzeko hona hemen trikimailu bat. Nabigazio pribatuan sartu zaitezke modu honetan nabigatzailea ez du zure datuak gordeko, ezta sartzen zaren web orriarenak ere ez. Honetaz aparte, saiatu ordenagailua bakarrik ez ustea. Bestalde, kontrolatu zein ari den zure pantaila begiratzen. Honela, martzurkeria galarazi daitezke.